Lopetegiren semeak platora sartzear daude. Zuekin Julen eta Jon Tejeria Lopetegi. Nostiku ere gure amaren semea gara eta Gabon eta ongi etorri denoi gure kasara. Bihar emakume nazioarteko una da eta guk aldarrikapen guztien bozgorailu izan nahiko genuke gaur. Zurine Tolono, Naiara Gago, Nerea Alias, Onintza Endeita, Maialen Artzailuz, bihar emakume askok bezalaxe, gure kasan lan egiten dutenek ere, erabaki dute euren eskubideen alde greba egitea. Guk zer egingo dugun? Eurei, babes erabateko agertu eta txalo zaparra dau eskaini, merezi dut eta. Gure kasan ikusten horiei, baina era berean baita Anuska Etxeberria eta Amaia Badiola, Izaskun Bernedo, Izaskun Pardina, Marta Elvira, Intza Irizar, Aitziber Garmendia, Zaloa Mendez eta Maria López zuei ere txalo bero gana! Eta asko maite ditu. Eta nola ez, izenak eta personak aipatzen hasita, aipatu behar ditugu, gure kasatik pasairen emakume guztiak ere begira horratzean iruditan ikusten ari gara. Nerea, Izaro, saio oso interesgarriak eskaini dizkigute, euren estigantzen parekoak. Naroa, eta noski aurrerantzen ere, jarraituko du hau emakumeen plaza izaten, edo honek hobeto esan da. Gure kasan emakumeak beti izango dira presente. Eta gaurkoan, biharko aldarrikapen hauek egiten jarraitzeko, emakume oso berezi batzuk gonbidatu ditugu gure kasara, eta ja sartzeko prest daude. Garbine Biurrun, Katxali Miner, Rane Etxezarreta, Izaskun Landaida eta Maider Mendizabal. Ezertan hasi aurretik, zuek bihar nongo konzentrazio manifetan arituko zarete? Bana-mana erantzun. Ordenean, Katxalin gandik hasita, venga. Ni Donostin, egia auzotik hasi eta zentroraino, eta uno zua bueltaka. Hoi da, plana. Hane? Ni Donostitik baita, baina suposatzet Antiguotik. Paneo bat egingo dugu, Maider. Ba, nire ume ikusten baiate, ba, erabakikoet, momentu hortan, borke bizkatu gana, Bihar hoi da. Izaskun? Nik Bilbon. Bilbon eta amaitzeko Garbine. Nik ere bai Bilbon, erdialdean ibiliko naiz. Egia da, iazko martxoaren 8, egia ikaragarria izan zela. Aurten ikusten duzue gainditzeko moduan, panorama, Katxalin? Bueno, nik ez dut uste gainditzea nik helburua, bere horretan, baizik eta berriro kaleak hartzea, eta gero eta kontzientzia gehiagokin ez dut uste zenbakitan kontatu beharko dan zerbait danik, alare uste bihar kaleak bete-bete eta ikusiko ditugula, espero dut. Beteko dituzuela berriz ere. Neskak ia denak etorri zarete gure kasara, Izaskun, zu zara lehendabizikoz datorren bakarra kasunetan gure kasara. Igual esango zizuten aldamenekoek, baina normalean maintzat programa majo eta simpatikoa egiten dugu, eta gaurkoa gaita aldarrikapenez betea, beraz, ea horrela ateratzen. Simpatikoa eta lehen argitu diodan moduan, dinamikoa Izaskun. Freskoa eta dinamikoa. Beraz, gaur ondo pasatzeko aukera ere izango dugu. Neskak, eskerrik asko eta oraintxera arte. Lehen ere esan dugu, aldarrikapen horren guztien. Komatik esnatu! Gizartea komatik esnatu! Gizartea komatik esnatu! Gabon! Gabon! Eta zurri ere! Txaine, hau hemen utzikoet. Oain ningo izuet txokala, eske asko Bai, pizatzen. lan asko daukagu, hori da. Toma! Toma! Zemoz! Horra agertzen da, bueno, berriz ere jasoko dugu, agertzen da, oso gerez bali manaiz zure hamsterra besteak beste. Nere hamsterra, bihar nerekin batean manifara dator. Bai? Bai. Baina antza, ez da zure hamsterra koman dagoen bakarra. Ez, gizarte hau koman dao, ez dakit nola ziztian kontuatzen oain arte, baina bihar manifa horretik inbarreu. Ea gizartea bera ere esnatzen den edo? Claro, esnatu beharra dauka. Vale. Gizartea komatik esnatu! Gizartea komatik esnatu! Genitzak edo, sorditzak ez du gaur gauean horrelako gehiago ere, eta biharko konsignak eta... Gai, ez que gaur nola gonbidatu oso espeziala dauzkagun biharko konsignak lorte jungo naiz, pixkanaka. Jakingo dituzte hauek ere. Bai, bat otako eto hain? Ba, haukazu beste bat? Bai, nerea. Venga, bota. Iraultza tolonista eta feminista! Iraultza tolonista eta feminista! Iraultza tolonista eta feminista! Hori ere oso. Hori hona da, ez? Ikusi. Eta gaur gainera propio publikoarekin ensaiatuta gure kaxako beste aldarri bat. Jaun Andreok, 1, 2, 3, gora borroka feminista!
Kara eseriko. Ze gaurkoa da oso saio berezia. Esan dugu, emakume oso berezia, komiatu bereziak ekarri ditugula, beraz gaur hasiko dugu dena berezi. Ondo iruditzen maneo zaizue, bai? Ondo. Giroa ere alak daukagu, harrita ikusten ari zareten bezala more. Lagunok, gure datoz lehen da bizi, Ane Etxezarreta, Kaiali Miner, Garbine Biurrun eta Maider Mendizabal! Eta gaur okazioak eskatzen duen bezala, sofa ere jarri dugu, badez bada, handia. Entzun ez duten ere leloa, Bai. irautza tolonista eta feminista gustatu zaizue? Bai. Zuek ze gehiago daukezue, zein da entzun ez duten lelorik originalena? Originalena, Originalena ez dakit. Bada bat euskeratu zana oindela urte batzuk, zala aita santuak ez diguzten txirla jaten. Asko! Aita santuak ez duzten... Esan dezaket hola altuan. Noski. Aita santuak ez diguzten Txirla jaten! Aita santuak ez diguzten txirla jaten! Konsigna. Aita santuak ez diguzten txirla jaten! Ona, apuntatuta. Esan duzue ez dela hori helburua eta garrantzitsuena, baina Garbine, ez duk uste bihar ere iaz bezala mundua geratuko duzuela? Ez dakit zer gertatuko den, ez da erreza izango, baina ados nago Katalinek esandakoarekin. Ez da helburua, nik uste helburua dela frogatzea eta adieraztea ez emakumeok. Ez da sistemak ezin dugula jasan atzea pausorik. Nik uste dut hori dela eta bakarrikan aurrera egin dezakegula. Ez dela sistemak porrot egingo du. Aurrera bide horretan, Katxalin eta biharkoan zentratuta, gizonezkoak zer egin behar genuke? Bueno, hau da betiko galdera, aurte mugimendu feminista oso eskuzabala izan dara esango nuke, eta esku horri bat egin du 15-20 puntotan aukera guztiekin, ez? Baina, bueno, oinarrian dago zaintza ardurak hartu, aldala gaina ez bakarri biharko egunean urte osora aplikatuz, ja izango litzake perfektua. Eta gero momenturen batean, zaintza guztiak kubrituta eta emakumeok greba egin alitzatea albidetuta gero, hala ere mobilizazioetan parte hartzeko aukerari badago, atzeko partean, gogoratu emakumeen eguna izango dela biharkoa, eta, bueno, bigarren plan hori mantendu eta erraztu emakume greba egin dezaten. Zuk esan duzun bezala urte guztian egin beharreko lan batzuk hartu behar dauzkagulako, baina biharkoan behintzat emakume guzti albidetu, zuk esan bezala, greba egin eta kalera atera daitezen zezuek. Adibidez, Maider eta Ane emakume bezala ze oztopo ikusi duzu zuen bizitzan orokorrean, zuen kirol ibilbidean akasoan, Oztoporik ikusi balima duzu behintzat? Bai, adibidez, azkenen ni txikitan adibidez, futbolen hasi nintzenen daola, taldea sortuko zano ez, azkenen, dudak, eta hori azkenen da, emakumea, oain arte, edo, hain pixkat gehiago ikusten da, baina ez talako ikusi emakumeena bezala, kirol bat bezala. Eta ordu noain nik uste aurrera pauso batzuk ematen nahi diela, eta horri esker, eta zorionez, neska eta txiki asko osartzen nahi die aurrera pauso hori emateko, eta nik uste guk euki genuen, eta nire etzetik arazo gehi eukizituen hori, zentzu hortan ez dituztela izango. Maider? Hombre, nik egia esan pelotaria izan da, gizonezko mundu hortan. Egia esan nik ez dut arazok eukitzen, nik beti jolastu eta punto, baina egia da, askoz gutxigo gehala, beraz gauzak antolatzeko garaian gehiago kostatzeala, bultzatzeko garaien ere hortxe joteala, ez? Zertan laguntzezu gehiago, honi jarraitzaile pilo dauzkala edo hemen gutxi gehala. Pelota eskola baten, zeatik ez daiten deialdi berezia neskantzako, itea leku batzutan, baina hendik, nentzako importantena da, gustatzen bat daizu itea, eta gizona moldatuko ja. Gukin da fuera. Hemen jarriko digute oso grez bali manaiz, aurtengo grebaren kartel ofiziala, aurtengo greba, hemen ari zarete ikusten. Hetero patriarkatu kapitalistari planto dio, greba feminista, martxoaren 8 eta hori guztia. Ari gara, iazkoa ere aipatzen, behin da berriz izan ere, guri iruditzen zaigu, iazkoa izan zela, nolabait Katxalin mugarri moduko bat, ezta? Estatu mailako lehendabiziko greba indartsua izan zelako emakumeen aldetik. Bai, nik uste egiari zor, eta mugimendu feministak bere valorazioak intzitunean, gainartu zein gintula ez genuen espero alakorik, eta ez da bapateko kontu bat ere, ez da txampiñoi bezala gertatzen den zerbait, urte asko dira hasi hori ereiten, jartzen, borrokatzen, lau kalean ginean lau ere egoten, kontzientziatzen, eta momentu batean loratu da ez.
eta orain ikusi behar da mantenduta zertan egikaritu daiteken hori dena, ez? 12 hilabete hauetan aurten, Garbine, zure ustez, martxoaren 8 hartatik ona zerbait aldatu da, nabaritzen duzu zuk ere giro hori? Nik esango nuke oinarriak, mugimendu feministaren eta emakumeon nahien oinarriak asko sendogok direla. Benetan sinistu dugu denok, baita emakumezkoak bai, eta barneratu dugu posible dela eta asko balio dugula. Eta hori nik uste dut iaz frogatu genuen kalean eta kaleetan, eta bihar ere nik uste dut begibistan geldituko dela. Eta nik uste dut hori dela sendogo dago mugimendua eta sendogo gaude denok. Beste bat okurritu zait. Beste lehen lo bat? Bai, esan Zuri, okurritu bezala bota, ez? Bai. Sagarra manzana, machista cabrón! Sagarra manzana, machista cabrón! Sagarra manzana, machista cabrón! Ja. Txalo bero bat, zure Hau ere apuntatu. Bierro, erabili hori nahi baduzue. Bai. Hori aipatuta, ikerketa baten arabera, hasiera polita, ez da? Harvardrekoa. Nazio arteko ikerketa baten arabera, Beraz, akaso Harvardrekoa? behar genituzke 200 urte gizartea erabat parekidea izatera iristeko. 200 urte geratzen zaizkigu oraindik, Katxalin. Epe hori pixka bat laburtze aldera edo zer egin daiteke? Immortales bai gaitu zeiten hori ikusiko Hori egia da, bueno, bizialdi honetan. Bai. Bueno, nik uste ikerketa horiek ere pentsatzen dut orain arte gertatutakoaren araberakoak diala. Eta pausoak azkartzen dihoazten enean, nik ez dakit parekidetasun hori zein dan helburua zertan jarriko zuten, baina nik uste gasolina pixka sartu zaiola, eta urtebetean Garbinek esatetzun bezala, indartze horretan hitz egin dute emakume askok, hitz egin asko urteetan da markadetan isilduta ondoian erasoen inguruan, ez dakite ez, mitu guzti horrek, ezinbestean kontzientzia piztutze hori ez da itzaltzen, ez, bere alakoan. Orduan pentsatu nahi dut, pentsat optimista izatearren, estutuko deula 200 urteko zea hori, eta, bueno, egun, 50. Zorreri askotan gertatzen da, GPS-ak markatzen du, iritsiko zara 8 eta 4 Eta 10ean igual iritsi zara. Bai. Ez joan presaka ere, bidean esan dut, errepidean kasu honetan. Zentzu hortan errepidean presaka ez. Hemen presa pixka bat izango bagenua, kaso denontzako ere mesedez, ezta? Gure kasatik emakume idazle eta feminista ugari pasaira, tartean bat zu, Etelin. Eta horrelako aldarriak entzuna ahal izan ditugu gure kasaren denboraldi hauetan. Emakumezkoak zeboa bezala saltzen gaituzte diskotekak gizonez betetzeko. Hori niretzako eraso sexual bat da. Eta kasu hortan adidez, Josebe, zu bazoaz diskoteka batera? Oso polita da, olako diskotekakin edo diskotekatan nirekin gertatzen zaiena, iristen naizelako ez dakite nun sartu. Behin gertatu zitzaidan, hola lagunekin jun, salsa dantzatzera, toki batetara, eta batean sarreran denak emakumezkoak eta ni, eta nire gana etorri ziren, esan zuten zuk ordaindu egin behar duzu. Eta esan nien zergatik. Eta etzidaten erantzun, etzidaten esan etzara emakume bat, baina argi zegoen, ni ez ni joala emakumearen papera egitera, beraiek oso argi zuten, eta ordaindu behar izan duen. Hondarribiko alardean zein da gatazka, Arantxa? Persona batzuk, gizon eta emakume, nahi dugula, alarde, berdintasunezko alarde bat, gizonak eta emakumeak batera egingo duten desfile bat. Ze etorkizun ikusten diozu orain? Beste herri askok jakin izan dute festak gaurkotzen emakumearen parte hartzearekin, eta frogatu da, horrek ez duela festa desitxuratzen, horrek ez duela festa ondatzen, zergatik ez gara Irunen eta Hondarribian gai izango hori konpontzeko, konponduko da, gustatuko litzaidake konpontzea ni mundu honetan nagoetan. Emakume idazle, feminista, pentsalari jende oso azkarra pasada gure kasatik. Beste ikusi besterik etzegoen ze aldarrikapen entzun ditugu orain Josebe eta Arantxaren eskutik. Baina, badago beste mezu bat, beste idazle batek, gure kasatik pasatako beste idazle batek gaur zuei helarazi nahi izan dizuen. Ikusiko dugu? Bota. Kaixo New Yorketik, eta mesutxu bat munduko emakume guztioi eta zehazki euskaldunoi. Esan behar dut asko ikasi dudala zuekin, arrantzale familia bateko naiz, eta etxean bagin bat emakumea ziren, orduan baiekin hasi izan naiz ez. Eta ikaragarri ikasi dut, disfrutatu dut, ondo pasatu dut, eta berdintasunaren bidean hor gabiltza ez, eta hor nik uste dut mutilok asko dugula esateko, gizonok asko dugu esateko,
ahaztu behar dugu izan ditugun privilegio horiek guztiak, eta ikasi behar dugu aske bizitzen, lasai bizitzen, zoriontsu bizitzen, berdintasunean emakumeekin. New Yorktik gaur egungo teknologia badakizu, abantaila hauek ere ematen ditu. Eta tipo simpatiko esan bezala, pentsalari oso ona bera ere, eta eskuminak bidali nahi izan dizkizue gaurko egun berezi honetan, gure kaxako, eta orokorrean Euskal Herriko emakume guztiei. Zemen Euskal Herrian bada erakunde bat emakumeak defendatzen dituena, erakunde horren izena emakunde da, eta gurekin da gaur bere zuzenaria. Izaskun, Landaida! Ongietorri Izaskun! Eta jarri lasai eserita gainerako gomidatu guztiekin batera. Izaskun! Lehenengo zuretzako gure kaxa, Izaskun. Nik badaki zer den, baina ez dakinarentzat esplikatuko zenuke zer den emakunde. Bueno, emakunde da gure Euskal Autonomia Erkidegoan berdintasuna bultzatzen dauen erakundea. Eta horretarako lan egiten dugu alde batetik administrazioekin, egiten diren politiketan genero ikuspegia txertatzeko, eta beste alde batetik lan egiten dugu jendartearekin, sensibilizazioaren alde, hainbat esparrutan lanean, hezkuntzan, komunikabidetan, diskriminazio kasuetan defenditzeko, eta emakumeen kontrako indarkeriaren arazoaren aurrean ere, hor koordinazio lana dugu gure buru bezala, ez? Hori guztia. Baina kuriosio eukiet beti, emakunden denak emakumeak zarete? Ez. Ez? Ez que beti pentsatu izan deten lehen godia. Ez, badaude mutilak ere, eta, momentuz historikoenetako bat gizona da, bai. Historia aipatuta, ez dakit historikoki gizarte feministarik egon ote den, baina Euskal Herria zentzu horretan nolako izan da, historikoki? Nik esango nuke baietz, ezta? Emakunde sortu bazan ere, mugimendu feministak egindako aldarrikapenei esker eta emandako bultzadagatik esker sortu zan, ez? Nik uste dut mugimendu feministak beti auki dauela indar handia, eta horrela izatea ere benetan lagungarria da, ez da? Geroz eta indarra handiagoa eta geroz eta feministagoa den herri batean bizi gara orduan? Nik esango nuke baietz, ez? Duela gutxi egin genuen gure berdintasunerako legearen ebaluazioa, eta ondorioetako bat hori izan zen, ez? Gero eta sensibilizatuago, kontzientziatuago gaudela, eta era horretan ere, gero eta exigenteagoa dela gizartea, beraz, Beraz, igual Izaskun, lehen bota dugun 200 urteko datu hori, igual murriztuko da, pizko da? Lehenago ere erabatekoa? Hemen uste dut aipatu dela, ez? Nik uste dut aurrera egiteko bakoitzak dugun edo egunero hartzen ditugun erabaki horiek benetan garrantzitsuak direla, eta nik uste dut bakoitzak gure erabaki eremuan asko egin dezakegula, nahi duguna abiadura emateko berdintasun erreala eta efektiboa lortzeko helburu horri, ez? Euskaldunon idiosinkrasia ulertuta erabakiak aipatzen. Bat emakunderen esplikatu dunean, baina eski espainolez da, ez du balio igual. Itzuliko dugu, txirlen ere itzulizute. Gauza bat egingo dugu, txoin. Ez esan bozgora jutik esan xua. Emakunde, siempre kunde. Eskerrik asko. Emakunde, siempre kunde. Gaztelerata, Hemendik kanpora zabaltzeko, emakunde, siempre kunde. Y al machista, funde. A mí no me confunde, ya está, ya. Ertera asko da. Txalo, Euskera sabores. Baina horrekin ez esan alta voce, tío. Hasi naiz esaten Euskaldunon idiosinkrasia pixka bat ulertuta, erabakiak aipatu dituzu. Erabakiak normalean mailaren bueltan hartu izan ditugu beti. Erabakiak eta festak ere bai ospakizunak mailaren bueltan, eta beti, aldela bintzat, janedanekin. Hor ditugu oso errotuak dauzkagun elkarte gastronomikoak Euskal Herrian. Eta zuek, oraindik ere, haietako askotan, zuzenen esango dugu, debekatua daukazue Katxalin sarrera. Bai. Hori ere, Izaskun pensatzen dut, eta emakunderen bitartez ere ari zarete bideratzen, kasu guztiak, ari da aldatzen, aldatuko da noizbait?
Bueno, kasu batzutan bai aldatzen ari da, baina ikusten ari gara beste batzutan oraindik ibilbide luze bat dagoela egiteko, ez? Ez da Garbine? Bai. Ez baina, gauza egingo du begira. Garbineri galdetu horretik, Antxon? Guk hemen gure elkarte gastronomiko txikia edo txoko bat, elkarte txiki bat, mai bateko antolatu dugu. Eta ez da bakarrik sartzen uzten dizuegula, baizik eta zuek zarete gonbidatu izarrak gure elkartean. Ondo iruditzen bali mazaizue, joango gara gure elkarte gastronomikora? Venga, goazen hango mai hartan Eta gauza bat esan behar daukagu, gu oraindik ezkara zuekin eseriko. Ez pensa gu elkartean bakarrik aritzen garenik sukaldean eta gauzak ekartzen eta jasotzen eta garbitzen. Ez, hori guk ikusten ez dela etxean ere egiten dugu. Violentoa zen igual gonbidatu egarrita. Bueno, zuek janaria eta altxata. Gaur guk egingo dugu hori. Anfitrioi moduan gu hariko gara hemen dena prestatzen. Ulertzen dugu. Eta orain jabai hemen jarrita zaudetela interesgarria izateke Garbinek elkarte gastronomiko inguruan zerbait esatea, ze abentura bat badaukazu zu Garbinek. Ba, historio tristea abentura baino gehiago esango nuke. Oain dela, ez dakit, bai, 11an uste izan zala, bai, 2011an beraz, ia 9 urte, ostegun gizen gau batean, elkarte batean, Tolosako gure kaiola elkartean, elkartetan egiten da, zugarizko afaria, ez da, ostegun gizenetan jai handia da, eta, nire senarrak nahizun, bakarrikak gizonezko jutezien beti, eta nire senarrak nahizun nire joatea, eta urte hartan, 2011an jun nintzen, eta baita ere Josebe Iturriotz, lehen ikusi duguna, Tolosako berdintasun teknikaria izan zalako. Eta, aurkitu ginen 3 bakarrik afaltzen, beste gainantzeko guztik 60 piko gizon apuntatuta zeudenak afaltzera alokatu zuten beste lokal bat, han afaldu zuten eta guk 3 bakarrik afaldu behar izan genuen. Bai, jo gendun gero udalera eta baita ere Arartekona, eta Ararteko handik 5 urtetara edo horrelako zerbait ebatzi zuen udalari bidali zion mezua, zigorra nolabait esateko, ezin ziola inolako laguntzarik eman, ez zuzenen ez zeharka elkarte horri, baldin eta emakumeon eskubideak errespetatzen ez bazitun, eta horrela urrengo urtean sartu nintzen ni afaltzera, ostegun gizen batean baita ere. Jo, guk tamalez gainera historia hori ezagutzen dugu. Bai, horrela da. Gure elkartean. Laburtu indet, Erakundeek egin dezakete zerbait, hori pixkat mobilizatzeko, azkartzeko? Bueno, hor gabiltza ez da erraza, ze juridikoki badakizu zelako arazoak dauden, baina horretaz aparte nik uste dut badagoela aldatu beharreko beste zerbait, direla balioak. Barruan ditugun aurreiritzi eta ideiak. Horrek aldatzen baditugu, ziur horrelako jarrerak, horrelako egoerak aldatzeko gai izango gara, ez? Osea, ezin dugu uste dut dana utzi legeen esku, oso garrantzitsuak dira legeak tresna bezala, berdintasuna lortzeko eta frogatu da, baina gero norberak ere, bere inguruan pausak eman behar ditu, ez? Eta jarrera aldatzea, eta balioak aldatzea, eta aurreiritzi horiek aldatzea, guztiz beharrezkoa da. Ez dakit horpultza egiteko hiritarrok, emakume zein gizonezkok, zer egin genezakela iruditzen zaizu, Katxalin? Elkarteen kasuan edo... Adibidez, elkartetatik hasita. Eta gainera, oztu egingo da gazta. Bai. Bitartean nahi bali maduzu behintzat. Elkarteen kasu oso gogorra da, ze askotan gaina gertuko herriko kontuak izaten dira, familikoak... Eta hor asko kurtzatzen dira, ez? Eta diskriminazio hori ez dakit kanpoko ente batek, baizik eta gertuko batzuen bidez jasatea, areta gogorragoa izango dela, ez? Niri pertsonalki nahien hauten lekuan ez daukat interesi juteko, baina horrek ez du esan nahi eskubideak ez dianik bermatu behar, ez? Eta hor, hortarako egon beharko luke, bai legea, bai emakunde, bai ez dakit, ez? Zean kasuan bezala. Eta batzutan balioak aldatuz eta bestatutan indarrez ere bai, ez? Eta nahiz eta kontzientezaren jende hori konfunditu dagoela, esaterako kalean zazela, feminazi entzutea, poste sentitzen da horrelakoetan. Hitlerren ondon jakina zen, ez? Emakume pila ginela eta hoxe, guk amindu benula. Da absurdo batzuk, nahi feminazi izaten diatenean personalki, aparra egiten dut eta hori... Gain beste denbora pasata, ez da?
baina absurdo esasenat inkongruentzia historiko, politiko, eta zera bat da, ez? Eta hor, zondirik ezin da, ulertu nahi ez du nantzak. Nik oientzat badauka lema bat. Baita? Minazio esaten diguten entzat. Iaskun apuntatu, Gazta eta intxaurra, matxista ximaurra! Gazta eta intxaurra, matxista ximaurra! Ona da, Balio luzak, baita ere. Apuntatu biharko denok. Feminazioa adibidetako bat, zuek, ezagik, kirolean aritzen zarete, futbolean adibidez, entzun behar izan duzu, jokatzen ari zaren bitartean, eta ja ezkara hasiko sare sozialetan eta entzun behar etzen nuken zerbaitan. Ba, nik pertsonalki ez, baina bai entzun da dauzketela, jendei gertautako histori batzuk eta hori, da, bueno, azkenen futbola dagokionez da beti entzuten, osea, zuek entzun da izango dituzu eseduna, eta hori, azkenen, emakume hau ez dela futbol no es ni femenino. Ni futbol ni femenino, eta ezagitzen eta holako gauzak. Eta irosa fregar platos, da izan, nahi pertsonalki... Zuri pertsonalki ez? Ez, eta gertabal mazait posaian ez akordatzen, kaso handi genio honen. Baina hori da igual gehien bat, bai, entzuten dana. Frontoian ere bai? Nei ez. Zuri inork ez dizu astakeriren bat esan pilotan aritzeagatik, galtza txuriak, jazeatek. Ez teatro ditu, sotaman horatzen batzen dio honek. Argi daukat, argi daukatena da, eta gaina eske, babale, esan nahi zuna. Eske nik uste eta helburua dela bakoitzak ingo aldeukun nahi deuna. Nik ez diot inorri molestatzen. Espaiazu etorri nahi, espazio etorri nahi ikustea, ba ez etorri. Nahi otzatik ezin daten. Eta zure erropa, zu garbitu ere, bai, nik ez dakat manual bat. Eske ni etorri nintzen kirolaiteko, baina neska nahi zen, nik uste gure txetan de inbeharreko lana dela, ez? Eta legea dalen esate zenutena, ez? Legeak eta jarriko, eta arauak, baina arauak jartzezu eta trampa bilatzeu, Ja, bakoitza gure txen ordena jartzen badeu. Nik uste, araua beharko, baina beste modu baten, orduan nik horren aldekoa nahi zentzat. Osa, erakundeak eta ere ondo daude eta egin dezatela lana, baina denok ere etxean, zerena daukagu etxean. Eske beraien eskudet dena ezin dauti. Ze arau asko badaude, eta trampak ebai. Orduan, karo, eta holako nik uste denak bizitzen epaileak zer esan ere izango du? Ez, justiziak egin dezake eta baita ere beste aginte publiko guzti. Nik uste dut norberak bere etxeen hezkuntza munduan eta kazetaritzan eta arlo askotan dago ez da egitea. Baina nik uste eta aginte publikoi exigitu inbartzaiela benetan tinko aritzea gai honetan zen eta batzutan batzutan ez da bide garbirik ikusten edo zuzenik ikusten ez, nik uste dut batzut, bueno, adibidez... Demokraziaren izenen eta egin dezagun denon... Haua beteta ez jan egiten. Eta jakin behar dugu, aginte publikoen betekizuna dela, hain zuzen ere, persona guztien eta talde guztien berdintasuna eta askatasuna benetakoak izatea. Eta hori da beren betekizuna eta, bueno, batzutan arduratzen dira beste gutxiengo edo minoriekin eta emakumezko gelditzen dira batzutan oso nahiko baztertuta, ez da? Hor, ez du ematen hori da, feminismoa ez da ulertzen, nik uste dut feminismoa dela berdintasuna eta hori da hain zuzen ere batzutan ulertzen ez dana. Kontra jartzen da matxismoa eta feminismoa eta ez da egia. Feminismoa ez da matxismoaren buelta. Baina horrela da, zoritxan. Eta hori askotan esaten da, Ni ez nahi ez matxista eta ez feminista, ez du motza zea kompletoa. Hemen iraindu ere ez dugu inor iraindu nahi, baina irakurtzazue pixka bat. Irakurri, ez duz kalterik egiten eta. Berdintasuna. Esan dugu, bueno, eta ikusi besterik ez dago, gaur programa berezi egin behar genuela. Horregatik, etorriko da lagun bat, betiko laguna da, betiko kolaboratzailea, baina zerbait berezi egingo du berak. Hori da bintzat asmoa. Gurera etorra, Sisko Urmeneta! Balizko! Eta, gabon! Ongietan, Sisko! Eskatu dituzu hemen erratulagil bat? Bai, jateko hori da. Jan lasai, Oie, erabiliko dituzuzu, Sisko? Bai, zen feminismoa hunditu dela, bai. Baina Arbelaiz nola hunditu den? Arbelaitz ere hazi da? Karagarri. Ez du horrain Arbelaitz ere izena. Ez. Izena du Muralaitz, eta gure dator, gaur murala hundi bat egin behar dugu eta. Manifak beteta, eta Sisko Urmeneta! Manifak beteta, eta Sisko Urmeneta! Ez que Urmenetakin etortzaiten beste rimak. Utziko dugu hor, zurine. Manifetako. Balio zuen orain arteko baketa. Esan bezala, hau ez da Arbelaitz, hau da Muralaitz.
Asiskok gaur, printzipioz, mural handi bat marraztuko duelako. Haundia bentsat bada. Ba, edo konzeptualki hola utzi txuri-txuriare polita, ez? Zatxarra, Dena dago egiteko. Bueno, ez dakit, hemen egon da. Batzu jarriak eta gazta jaten, beste batzuk hor xutik eta lanean. Gordeko dizugu. Bale, atxiki gero. Ganean hasi horretik aizuta, mahi inguru honetara gomia duzuk, Asisko feminismo nola bizi duzu esaterako? Nik aitortu beharra dut, ni amatxista naizela. Amatxista zer da? Gustatu zain nola Kirmen agertu den hor kontatuz Marinel famili batekoa zela, eta orduan amaikin, eta hola, ni famili ugarikoa nintzen, eta orduan kriston jende pila ginen etxean, eta gurasoek utzi ninduten ni amatxiren etxean. Amatxi eta aizpa. Eta orduan nire bizi guztia izan da amatxi eta amatxiren aizparen bizi hura. Ni amatxista naiz. Naiz iristen feminista, amatxista. Amatxista? Azalpen logiko batekin. Eskola hona da, Amatxiren etxean, eskola txarra ezin du izan. Amatxiren dena. Orain ere oztan, bat, 2, 3, 4 emakume ingurua meintzat badituzu. Bai, urbil, etxe barnean. Badira, por cierto, emakume ilustratzaileak erreferentetzat dituzunak ze egon badirela hori jakina. Bai. Bersio laburra, bersio luzea, bi bangetik hasita. Aurrekoan sagardotegian esan genizun. Asisko luzea, orain telebiztan. Bale, laburra. Orduan, mezuari begira, niri Aspi ikaragarrik gustatzen zait. Aspi, Irene Borda, Lor Gomez, gero konzeptu grafikoa ze ausarta diren, adibidez, Dom Campistron, aldudeko neska gazte bat, edo Mai Egurtza, edo ze atmosfera transmititzen duten, adibidez, Amaia Ballesteros, Eider Reibar, Maite Gurrutxaga, egun hauetan erakusketaiko eragarri polita dauta bakaleran, eta gero hori horrela papatean galdetuta. Bersio laburra da. Laburra, bai. Eta gero gure behizakratuak, alerraten albaldin bada, Odriozola, Baltzola eta gainatekoak. Sekulako arrobia Euskal Herrian, sekulakoa, izugarriak. Txalo bero bat, Asisko hormenetan. Ez, oiei, zuei. Gura laizena. Hau Asisko, egon behizula. Eta bihar nola martxoak 8 dan, nik badauka gauza importante bat esateko. Eta ekarri dugu 8ko handia. Bak izan hondik noan? Gutxi gara bena. Bai, 8ko handia. Hemenen ditugu bi bertsolari handi. Maialen Arzaiuz da honintzen beita! Eta 8ko handia ipatu duzu zurine, eta hauek txikian, handian, denetan ondo moldatzen direnez, akaso kantatuko diguzu zerbait? Horrein ezin dut misterio. Bertsolariak dira. Herriz herri, auzoz auzo, asambladaz asamblada, historia idazteko, orain gure ordua da. Indarra dugu ta eramateko, kapaz izan behar gara, bizitza erdigunera eta gutoki guztietara. Bi kolorez marrazten da gizartearen kodea, askorentzat bat izan da, bestea baino hobea. Baina larrosta urdinak nasiz, lortu liteke morea, denon artean bihur dezagun munduaren kolorea. Popi arantzatxo, nola. Zorionak beste behin ere, hemen Bizkaiko bertsolari txapeldunari, honintzen baita. Eskerrik asko. Maialen zuk ero zorionduko zaitu, jan laburrena lasa ikazta. Aja, margatu txan. Jan eta edan, urik ez dut ekarri. Urik? Orain ura. Honintza, lehen da biziko Bizkaiko bertsolari txapeldu emakumezkoa. Bai. Igual berandu xamar eritxi da hori ere.
hobeto orain inoiz ez baino, ez da? Berandu, nik nahi izango nuke, duela 15 urte edo, lortu izan bagenu, eta ni izan gabe beste bat izan balitzere, ondo. Azkenean, importantea delako emakume bertsolariek plazan okupatzen duten lekua, baina txapela simbolo importantea da, eta horrek esan nahi duen guztiarekin, lehenago lortu bagenu, hobeto, baina iritsi da, eta zorionez, ni izan nahi. Gainera zu, ez emakume bakarrik gainera honintza. Bai, eta bueno, ni posik nago, eta harro nago ez negaitik bakarrik, irabazi ez zutenengatik, bidea ireki zutenengatik, eta atzetik, mezu oso kaineroekin datozen neska guzti horiengatik. Gogoratzen zara, irabazi zenuen momentu hura? Bai, bueno, batez be gogoratzen naiz, buruz-burukorako nire izena entzun nuen momentu horretaz, zenuen espero inundik inera, zelako salto eman nuen, eta pizkate hiperventilatzen edo hasi nintzen, eta hori ez, etxaunekin bezarkada hori, eta gero nire Aibar Zabal eta Xabatek esaten zidaten, hau ez da amaitu, zentratu, eta momentu horrekin oso ondo gogoratzen ez. Eta gero, bueno, nire izena entzun nuenean txapeldun moduan, balenengo impresio pertsonala da lortu dut, eta gero hortik minutu batera esaten duzu, ostra, ni naiz lehenengo emakumea, lortu dugu, eta izen piloa pasatzen dira zure burutik. Guk daukagu momentu horren bideoa honitza. Ari zinen, Behin baina gehiagotan jarri dugu, baina. Tira. Hor daukagunez, erakusteko moduan jarriko dugu. Bai, jarri. Honintza txapeldun. 2018ko Bizkaiko bertsolari txapelketaren txapelduna, Onintza Enbeita Maguregi. Onintza Enbeita Maguregi, Bizkaiko bertsolari txapelduna. Historia egingo dugu lehenengo aldiz, emakume batek jantziko du txapela, negar eta bera ikusita pertsuet gobero unkitu egiten gara Igor. Bai, horixe, eta ni asko postunaz, hori ikusi behar amaierako agurrek antetako gai izango da. Hortxe, Onintza agurregi. Aginte Makila. Herri Barriaga Bizkaiko bertsozale elkarteko lehendakaria. Aginte Makila Onintza Enbeitaren zato zaunkitutan hau Igor. Enbeitetarra poltzen honean. Lehen izango du bertsolari izango egitako gara, eta nire ikuste partidu ziguna. Uraz lagunduta da ere, ingo dugu topa. Topa gure alde, hori da. Eta oraindik ere honintza unkitzen zara, hori ikusitakoan, Bai, oraindik unkitzen naiz, eta ez hori, inork ez du ulertzen nola lortu nuen txapeldunaren agurra negarrekin gabe kantatzean, ikusten dut kinielak zeudela hor, miribilan, noiz hasiko da negarrez, zenbagarren puntuan, eta aguantatu egin nuen, baina orain ja ez naiz kapaz irudiak ikusteko negarrekin gabe. Eta buruz-burukotik aurrera ikusi ditudan bertsoaldiak, ikusi ditudan ero ja negarra ateratzen zait. Hor bertxo baina pozik. Bai. Osea, gaur esan oso pozik. Pusik. Pusik, inglesez da potero. Bertxo munduan egon diren aldaketez ari garela, Artzailuz. Gai jartzaileen artean eta proposatzen diren gaietan ere nabaritu duzu ezuek bilakaera hori? Bueno, nik uste dute bilakaera bat badaula eta behintzat hortaz hausnartzen dala garai batean egiten etzena, ezta? Beti kontuan hartuta oraindik badaula bidea handia egiteko, baina hasi gaitezen adibidez zehatzetatik garai batean esaten zenean, zuek biak bikotea zarete, zu senarra zu emaztea, beti zehazten zen. Gaur egun ja holakorik ez da egiten eta nik uste dut horrelako aurrera pauso txikiak eman dirala, baita kantatzen dugun gaietan ere, ez? Garai baten hilekoa, etzen aipatzen ja hilekoa, ez da esango behin aipatu dene, bezik eta aipatu da, ez dakit mila gauza, nik esango nuke, beti berriz azpimarratuko, ez? Badagola lana egiteko, baina behintzat ari da lana egiten, eta horreken ikusten eman dituela emaitzak eta emango dituela are gehiago, ez? Bertsolariek, barkatu edan, Jon, txapelketak eta antolatzen dituzuenez, guk txapelari garrantzia ematen diogu, zuek kendu nahi izaten diozuen arren, eta txapelaren azpian beste hor dauzkagu Maialen, lehenago ere, Onintza orain, baina eta beste esparruetan, plazetan ari gara normaltzen? Zer diozu Onintza? Trago bat nahi duzu?
atzera begiratuta asko normaldu da kontua, baina, klaro, zer da normaltzea. Datuetara begiratzen badugu plazetan urtean egiten diren bertso plazako puru hartuta, ez dakit buruz, baina 120 edo gara emakumea, klaro, 120 da, berez argazki baten ez ikusteko beste, ez da kriston kopurua. Orduan aurrera egin dugu, baina oraindik, hor badago esaten dute bertso eskolan eta plazarako salto horretan, batez ere neskak direla atzera egiten dutenak, eta nik uste dut hori dela landu behar den eremua, ezta? Publikoaren aurrean jartzen garenean, armatuta egotea, horrek esan nahi duen guztiari. Bai, nik bai azken aldian egia da kantatuetenetan eta asko erreparatu dio dala zeinekin ari nintzen kantatzen, ez da? Honi buruz hizketan ari gerala, erreparatu diot, eta egia da konturatu naizela askotan, edo parekide ginela, gai jartzailea kontuan hartu ezkero, ez da? Edo parekide gertatu zait gehiago ere izatea, eta askotan hala tokatu zait, baina konturatu naiz beti ginela berdinak, esango nuke, ez da? Ez gaudela 50, baizik eta gaudela betiko hogeiak esango dugu. Futbol talde bat osatzeko ez duela ematen, igual, ez da? Bat egingo benuke, baina ja partidu bat antolatzeko zaila. Ez dago, partidurik ez dago, esango nuke. Badago horre zer egiteko. Lehen aritu gara idazlei buruz, eta idazle baten bideoa ikusi dugu. Orain aritu gara bertsolari buruz, ondo legoke. Futbolariren bat? Ikusi. Emakumeen eskubideen aldeko mugimenduan heziketa gako nagusia dela esan ohi da. Egia da, baina ez da inondik ere nahikoa. Indarra behar da. Eta indarra pilatuz eta antolatuz bakarrik bihurtzen da irabazle. Enaiz indar violentoa zari, indarraz baizik. Kontraindarrak, bortitzak eta ondo finkatuak diren gizarte batean, aldeko indarrak ere araberako sendotasunez erantzun behar dute. Izango alda urrats handi bat gehiago, aurtengo martxoaren 8. Bueno, ez dakit hemen egin dugun estenografia txiki hau gustatu dute zaizuen edo, ez? Elkartearena, bai, sozia baino gehiago gazta guzti. Gainera gazta, hala ere, jota, barkatuko jaztu, baina gauza larriei buruz ere hitz egin beharko genuke pixka batean bada ere, itzuliko gara denok, sofara. Noski. Venga, goz. Bazen. Antolatuko gara, kabituko gara gaur sofa handia. Jarri dugu, beraz, denok behar dugu lekua nahi eta nahi ez. Gauza larriei buruz hitz egin behar genuela aipatu dut, izan ere kontu serio ez ari gara, etengabean, baina datuak ere jarri beharko genituzke mai gainean. Iaz, EAN, 3 emakume eraildako izan zirelako. Iritsiko da noizbait izaskun horrelakorik gabeko urterik? Helburu horrekin lan egiten dugu egunero eta nik uste dut arlo desberdinetatik, baina datuek adierazten dutena da, oraindik bide luzea dugula egiteko. Eta, emakumeen kontrako indarkeria, berdintasun ezaren ezaugarririk latzena eta gogorrena da. Beraz, berdintasunean oinarritutako gizarte baten alde lan egin behar dugu, indarkeria, emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko. Ez ez dau formula magikorik, baizik eta eraldaketa hori bultzatzea. Epaileak ere izango du zerbait esateko akaso, honen inguruan? Bai, zalantzarik gabe, nik uste dut behar direla pieza asko, ez da? Honetan, behar da aginte publiko guztien laguntza leno esan dugun moduan, ez da? Eta hor justiziak ere badauka rol oso garrantzitsua, nik uste dut justiziak behar duela izan eraginkorra, baina batez ere kakotxoekin atsegina emakumeekiko. Justizia eta prozesu judizialak ezin du bihurtu emakumearentzat kalbario bat. Eta askok esaten dute kalbario bat bizitzen ari direla justizian sartzen direnean. Eta batek baino gehiagok esan dute, emakumezkotaz ari naiz, da mutu egin direla salaketa jartzeaz. Nik uste dut hori dela oso gogorra eta justiziaren porrota oso otoloa. Oraindik ere, bati baino gehiago hori behar bada, ez dakit beldurra den hitza edo, baina erreparo ematen diolako justizian sartzeak berak ere, ez da Garbine? Hori dela. Bai, baina behin pauso emanezkeo,
batzutan beldurra dute bai, baina horren inguruan ere bai lan handia egin behar da, gure agintek eta gure zerbitzu guztiek jarri behar dira genero indarkeria jasan pairatu duten emakumezkoen alde. Eta horien bitartez lagunduko zaie emakumezkoi adibidez salaketa jartzen, baino gero justiziak ez badu ondo erantzuten eta emakumezkok damutzen badira salaketa hori jartzeaz, orduan ez dugu ezer egin. Nik uste dut horregatikan denok batera egin behar dugula lana, ez da? Aurretikan eta gero geroztik. Aurrera egite horretan, fase ezberdinak pasatzen dira, kontzeptu ezberdinak ere agertzen dira, oso indartsua den eta izaten ari den kontzeptua da, ez da ez deituriko lema hori, ez da, Katxalin? Bai, eta bide oinarrizko hitz bat dan eta ekintza bat dan, ez? Ez da ez, ez da. Urteak daramatzago ikusten hainbat kanpaina eta ematen duen dik kostatzen dela ulertzen. Eta igual hasi beharko genuke esaten, bai da baiezkoa danean. Ze ematen du ez da ulertzen, igual baiezkoaren... Berplanteatu nola da. Haindikan ikusten ari geha ez-ezko hori interpretatzeko eta ez interpretatu nahi izateko jokabide asko dela, eta batez ere penalian eta jurisprudentzian ere oso importantea da ez, ez hitza horrela eta zetaz esan ezean, badirudi... Zerrikitu asko dago, ez da? Bai, orduan usteet, konsentimentuaren bide horretan, baiezkoa esan ezean, ez da hola, baiezkorik ez? Bai, nik uste dut pauso bat eman behar degula, eta ez degula, nire iritziz, jarraitu behar erabiltzen lelo hori ez da ez, baizik eta bakarrik bai, da bai. Eta nik uste dut hortik datorrela, eta ez dakit zertan gelituko da, legealdi honetan ez zerre, baina zigorkodea adibidez ez dakit zigorkodearen berrikuntza ez dakit nondik nora jongo dan, baina Istanbuleko hitzarmenean horra saltzen da baimena behar dela, ez dakit gero hori nola gauzatuko da, baina behar da gure baimena, emakumezkoen baimena edo zein harreman sexuala edukitzeko, noski, eta ez da bakarrik ez, orduan da, bakarrik bai, da bai, orduan bakarrikan izan dezakegu harreman sexual garbila sanoa eta askea. Hori da. Hau gero, praktikan gure herri hiri kaleetan izaskun festetan eta antzematen da, kanpaina hauen eragina diot. Nik esango nuke jai garaia altzen danean ia herri guztietan, eta jai batzordetan gaia lantzen dala. Lehen esan dugun bezala asko, faltetan jaku oraindik, nahi dugun tolerantzia 0 puntu horretara heltzeko, baina nik bai azpimarratu nuke, bai mugimendu feministari esker hainbat elkarte eta instituzioen laguntzarekin ere, keia jaietan ohiko gaia dala, ez? Eta, prebentziorako hainbat neurri hartzen ari direla, eta hori azpimarratu behar da, ez da bere sortutako zerbait, baizik eta, izugarrizko lana egon dalako aurretik. Han ez uzara hemen gazteena. Horregatik, besteek ere bai, baina aztuk ere parranda pixka tarteka egingo duzu, aterako zara. Tarteka. Esan dut, ligak ospatzeko eta amaitu dugu txapelketa, eta ez astero eta horrelakorik ere ze futbolaria zara, baina azuk juerga egiten duzu. Noiz behinka? Inoiz horrelako ez dakit erasorik jasan beharra izan duzu, ikusi beharra izan duzu, tokatu zaizu parean alakorik, ingurukoren bati edo? Nei ez. Eta eskarra, bestela ez da ize pasak zanea. Eta ingurun, egie da igual neko herriako bati bai behin festa batzutan bai, eta esan zion ez da, bai esan zion. Zerbait, zakariren esan behar ezena? Eta bai, esan ziren laguntzeko hori, denuntzi bat jartzea eta hori, eta jarri gendun ez da izan festa batzorde, nola bezala itxotnatan jarri gendun. Eta hori da igual izan deten nola bibentzi bakarretakoa, nahi suertez ez. Zentzorretan ere, Katxalin, igual, kosta ere egiten zaigu definitzea, hau eraso bat izan da, ez da? Bai. Nik gazteekin, gazteekin daiten etela lan, eta neskek bakarrik gehatzen janean askotan galetzen diet, ez? Hortxe indio zuen galdera, ez? Eta orokorren esatute, nik ez. Eta, gero eta gehiago azte genean zehazten zerrote dan eraso bat, zerrote dan inbasio bat, zerrote dan gauza deseroso bat, konturatzen aztezea, bai ez edo, bai bizitu dituzula askotan, edo ingurukoak, edo ikusi dezula, orduan askotan ere hor, pixka bat, kostatzen zaigu, eta gero dago, denominade komun bat edo, eta da, zeinek ez du sentitu beldurrik etxera jutekoan, badakit oso maiztua dagoen zera bat dela, baina ezker realidade bat da.
esaten dugula, hau, ez dakit, zerbait demostratzerren, baina gizartearen 50%ak gaur egun etxea joteko beldurra sartzen du, eta ez gaueko lautan, negun atxaldeko posterritan ere bai, edo entrenamendutik bueltan, edo igualdio, ez? Orduan hori da realidadia, ez? Eta askotan hori konturatzea bera edo onartu nahi izatea, kosta egiten zegoen zerbait da, ez? Bueno, ikusi ditugu, gure kaxatik pasatako idazleak, bertsolariak ere agertu dira, politikariak ere izan dira hemen. Eta honelako kontuak utzi dizkigute, begira. Politika egintzan emakumeen papera nola ikusten duzu? Bueno, ondino larri. Eta larri gazteagoan nintzanean horretaz hitz egiten gendulako, eta esaten gendun, bueno, guri ez jakutokako, eta uste zen duen ezberdina izango, zala, baina 51 daukadaz, eta gauzak hortze bertan. Mundu berean jarretzen dugu. Puntu berean, ze gauz asko, egia da, perspektibaz ikusi ezkero, hobetu egin dirala eta arindu, baina asko dago egiteke. Eta nik lehen usten eban, denboraren poderioz lortuko zala, eta ez da egia. Ekintza behar dira, politika positiboak behar dugu oraindik. Uste dut oso aipatu beharrekoa dela, oso egoera desberdinak sufritzen ditugula eta horri aurre egin behar diogula. Azken ikerketen arabera, 3 emakumetatik batek jasango du eraso fisiko edo sexuala bere bizitzan zehar. Beraz, horrek esan nahi du, hemen eserita egon geranean Aitziber, Nerea eta ni 3 bat 2 batek jasan duela edo jasango duela bere bizitzan zehar. Hori ezin da onartu, ezin da onartzen jarraitu. Politika munduan, honintza, pixkat ibilizara eta lortu da, berdintasunik oraindik ez. Ez, berdintasunik oraindik ez, eta aukera berdintasunik ere ez. Kristalesko zapaiak hor daude, eta esaten dizute etorri hona eta egingo duzu nahi duzuna, baina gero pasatu behar duzu denbora eta bilerak eta zure taldean eta kanpoan, beti esplikatzen, justifikatzen eta kasi baimena eskatzen zure ideologia hori plazaratzeko. Eta baietz esaten duzun bitartean dena ondo doa. Baina zuazten zarenean mailan kolpeak ematen, hor etxe barruan ere batzutan kudeatu beharreko egoerak sortzen dira, ez? Eta gero askotan hitz egin da, baina oposizioaren jarrera, oposizioa esan nahi dut, bueno, ni egon nintzenean oposizioan ere ez gondun bat edakin gondun, baina esan nahi dut, zure kontra dauden horien jarrera, hitz egiten duena emakumezko bat izan edo gizonezko bat izan, oso desberdina da, eta hori jasan behar da, denok ikusi ditugu, bueno, gu Madrilen egon ginean, ni Amaiurreko kide nintzen, eta Sabino Kuadraren diskurtzoak, bueno, indartzuak ziren, gogorrak ziren, abutxe horren bat jasango zuen, eta, bueno, holako moztu beharren bat bai, baina insulto pertsonaletara ziren iristen, eta gure kasuan bai, eta emakumea zarenean bai, eta esaten dizkizute gauzak, eta eskaileretara ateratzen dira zuri zerbait esateko, eta orduan oso modu... Zakit, tonua oso amenazantea da. Beste lizentzia bat da lute. Bai, eta gero da, zu emakumea bazara, eta konturatzen badira, ari zabela politikoki argumentatzen esan dutena, eta gainera, argumentatzen duzula ondo, badakizula, jakintza daukazula gai horren inguruan, orduan, zuetzara beraientzat aurkari neurriko bat, zu emakume bat zara, gonbidatu utzazara festa horretan orduan, asko zorrezagoa da zure fizikoarekin sartzea, edo, dano dakigu gorda, fea, malfollada, horrelako gauzak, entzutean iritokatu zait, irakurtzea, eta bar. Baina, badakigu guzti hori zergait gertatzen, orduan saiatu behar da, ez dakit, pizkat txistua irentzi eta aurrera egiten. Malfollada. Serio? Hemen horrelakoak, ez da politia inori horrelakorik esatea, berazkuk ere, ja honintzak esan du bere zatia. Gaina, malfollada, gaizkin bali madie, ez da. Ez egin du gaizki, ez? Bere kontrako insultua da. Hori, inoiz ez. Hori ez da inoiz esan behar, baina esan dara gaizki. Gorda bai eta arronago. Eta fea, zure lenguzina. Gaizki. Asko falta zaigu lehendakari emakumezko bat izateko? Lehendakarine bat. Lehendakarine bat? Lehendakarine. Askotan hilo broma, honin? Polita da, lehendakarine. Lehendakarine, bai. Lehendakarine polita da. Bisa Sabinen agatzea, baina ez dakit, baina polita izango zen. Edo zein ere, emakume izateak bere horretan, ez du bere horretan ekartzen ezagitez politika feministak ingo ditunik edo feminista izango danik, baina panorama aldatzen dut, referentzialtasuna ere bai ez, eta beste batzuentzako bideak irikiko lituzke.
Batez ere izango litzateke atzean egiten den lanaren adierazgarri ez da. Ikurra izango litzake, baino lan egindako lanaren ondorio bat izango litzake. Lehendakariñe, zara zu garbine! Ona. Bai, izenarekin rima hona egiten dio, ez? Zurinekin ebai! Aurrena garbine! Nik izan leiket lehendakariñe. Hombre, claro. Eta egia da izenak... Bizkorra eta fine, zurine lehendakariñe! Ja bak izenan ere etorkizuna. Izenarekin rimarik ez dio egiten, baina, Maider litzateke lehendakariñe txarra. Maider, ikusten Ni duzu bakizute, ni politikoki zuzena naiz. Eta ez dut asko ez dakit asko aguantatuko nuken. Porque nik zu haitu dituzun gauza gaituko bat netu, ez dakit aguantatu lehingo nuken. Baina hobeto... Ez da zergatik aguantatu behar. Ja, bauxe, baina ni bakizu. Txistua irenste hori, ez da? Nikola isirik onda... Zuk entzungo bazen honintzak bestela horrelako irainen bat jasoko bazen zuzene, bai, odol berokoa zarazu, Maider. Ba, asko. Nik uste klabea zaila da, ez? Baina, zenbat eta emakume gehiago saiatzegean gustatzen zaigun hortan, ba, gure aportazioa egiten, eta kontutan hartu gabe zizate izu. Nik nire gizona ez diatu, nik ini mea eta punto. Beraiek askotan ez aldoiten, ni banejo afaltzea, bai, ba, oso ondo, nire bai, agur, ala, pun. Askotan gure bai, ez aita honek eta ezakit, ba, utzi, eta punto, jun, ingo, hobeto, kerrago, ordu niritzen zait, egunerokotasun hortan, ez, bakoitzak gure aldetik iten badeu, atzea bota gabe, pentsatu gabe, beste baino gutxiko gehala, ze fizikoki gutxiko gehalako, bai, baino batzutan gehiago pentsatze dugu, orduan dena ez da fizikoa, orduan, bakoitza bere aldetik pixkatengo bagenu, hemendik 200 urte baino askoz lehenago, egongo zian askoz emakume gehiago, beste postu batzutan, da indar gehiago engotan. Maider lehendakariñe! Ya está. Ez du rimatzen baino igual da, ondo dago. Maider lehendakariñe! Ez ikatu zarete, baina gaur ikusten ari garen bideoetan agertzen dira gizonezkoak zuei omenaldi bat eginez. Ze horretarako propio gizonezkoen listine astindu dugu eta... Listine. Bat baino gehiago apuntatu da. Antxo. Barkatu juren. Bai, ondo ari zinen. Eta, gurutzatu da. Txiste txar bat. Zer egingo dugu? Ikusiko dugu... Beste bideo bat. Agur bero bat Euskal Herriko emakume guztiei. Beharrezkoa izan da zuen eguneroko lana orain arte eta hala izango da hemendik aurrea ere. Berdintasunerako bidean gizonezkoak lan desente egin beharra daukagu eta ahalegin hori egingo dudala esan nahi dizuet. Aurrera! Lehen, hau parkinan eskuminak hemendik, lehen, elkartearen soziedade gastronomikoaren kontuarekin atera da gaia ere. Gizonezko asko etxean ezerre eginez, sukaldeaz ari naiz, eta gero elkartera gizarteratutakoan ez da jendaurrean ze ausart eta ze baliente agertzen garen. Hori ere ez alda sukalde kontutik abiatu behar eta aldatu beharreko zerbait izaskun. Bai, bueno, eta datuek esaten dute apurke bari direla gizonak bazaintza lanetan, etxeko arduretan, implikatzen, eta hori da behar dana, baina oraindik datu horiek ere begiratzen baduz, ikusten dugu oso motel doala aldaketa hori ez, eta nik uste dut hori, balioan jarri behar direla zaintza lanak eta erantzukizunez banatu. Ze behar bada, seguruenik oraindik ere, Euskal Herriko sukaldeetan aritzen diren gehienak emakumezkoak izango dira, baina Michelin izardunak hortxe dauzkagu, dena gizonezkoak, honintza? Bai, nik uste dut sukaldaritza oso adibide garbia dela. Nik ez daukat ez Michelinik, ez sukaldean arterik, baina kontua da noiz prestigiatu zen sukaldaritza Euskal Herrian. Gizonak hasi zirenean, telebistan agertzen sukaldean. Eta hori da gainditu behar dena. Eta gero, gustatu zait Carlos Arguiñanoren mezua, baina nik bakarrik eta hemen ere gizon bizaudetenez aurrera esaten duzu eta hori ondo dago. Baina batzutan ulertu behar duzu, guk aurrera egiteko zuek atzera egin behar duzuela. Eta hori Michelin izarren kontuan eta ere nik uste dut oso garrantzitsua dela. Aipatu dugu lehendakariñe Euskaldun lehendakari emakumezko bat izatearena, eta, behin ametsak eta planteatzen hasita legoke aizki zuan realeko jokalaria zara. Mutilek adinako soldata bat izatea. Hori ere iritsiko dela iruditzen zaizu? Soldata idagokinez, espero ez ez. Zer nahi gehiagizko iruditzen. Asi, espero ez ez. Euren zatera da, bai. Parekatze aldera edo, ez da? Batzuenak igoz besteatzen ajetxi. Ez dakit, gutzako bentset, azkenen behaie bezala futbola idagokionez,
horta dedikatzea eta baldintza egokik eukitzea, hori da gutzako garrantzitsuna eta eskatzen duena. Estratosferan bizi gabe. Hori da. Eta azkenen baldintza duinak eukitzea eta hortan gabiltz. Oain, gaur egunaren negoziaketak eta hori, eta azkenen urtero eta urtero iten duen lanagatik. Negoziaketak? Zuen kiroletik bizitzeate biok. Maiderre parreiteu. Ni gaztatu ite. Gainera gaztua. Hombre, eta hemen pilotari bat baino gehiago pasada, txapeldun handiak batzuk, eta bai, aurreko batean gainera Aitor Zubietak ere esan zuen bezala, soldata simpatiko batekin pilotan aritzeagatik. Maider, zuk esan duzu, ez da bajua, ez da soldatarik ere ez daukazuela. Eta goiko hain dala gutxi jolastu genuen torneoa, paleta larroz, eta kriston bomboa eman zioten, da prentxan azaldu zen, lehenengo aldiz emakumeak kontratu batek... Aizue, 75 euro partidoko jolastu genituen bi, oiru, oize kontratu da. Eta gaina, Bilboa jumar bat hemendik, autopista, eta gau kurritzen bazta, nahi, normalen, familia osokin juten naizela, area jutea familiekin, baiak behatzi dian, ez gehatxea etorriko, bokata bajango deu, gelditzen naiz, -25. Kreditu bat eskatu gara dugu. Basta, bazkenen. Orduan, esan ez, eta holako gauztak, ez? Azken aldi honetan de pelotan emateu badi joala, baina katxondeo da. Baina, segun, nahi etxiaten galdetu egun hortan, hau nimestela esan ningo, non? Hau txonto dago, baina, izo, miseri baten gati, hortako espatu, talasai, mina hartzen bai, seguridad soziala dena aukeuta. Eskerrak horri. Atendituko jate. Alere, argi pixka bat edo emate aldera egia dane, azken aldian sekulako argazkiak ikusten ari garela, anoetan, samameten, nesken futbol partidetan. Jende pila bat ari da gerturatzen bertara. Zer da, zerbait anekdotiko edo iruditzen zaizu egonkortzen ari dela hau ja? Galdera zaila da, Gu galdera zailak egite ditugu, tarteka. Nik uste oaindik gaur egun pixat anekdotiko bezala gehitzen dela, azkenen ez dalako errealitate baten barrun sartzen, hau da, ez da egunerokotasun baten barrun sartzen. Egie da, adibidez aurreko urten lehenengo aldiz jokau gondula noetan, eta aurreko urtetik, oain dela aste bat o arte, bai ikusle mota eta asko aldatu dela, orduan bai nik uste alde hortatik pixkat anekdotikotik errealitate pauso bat eman dela, baina oaindik azkenen anoetan da jokatzea ez da gure estadioa, azkenen Zubietan jolasten, orduan anekdotiko bezala gehitzen. Alere, ez du sikera hortxe dago datua. Bete daiteke anoeta, nesken futbol partidoa tartean dagoela. Zabalduz gero bete liteke. Hori da kontua. Ireki egin behar. Hemen baita kirol munduan ere aldarri feminista asko entzun ditugu, gure kaxan besteak beste jarraian datozen hauek. Euskadi mailan oaindik bakarra naiz. Pixkanakaian eska gehiago gea, baina oaindik... Euskal Herrian bakarra zara, hori ez du. Euskal Herrian bakarra, bai. Ara ikustet emakume guztien aldetik, etxalo, ero! Orokorrean emakumezkoen kirola uste duzu edo iruditzen zaizu pixka bat ikusgarriago ari direla garela egiten? 10 urtera atzera botatzen baduzu, bai, konturatzen zara, hori komunikabideetan azaltzen garela, baina oraindik emateke badauzu. Osea, nik argi naukan ama nahi nuela izan, ez? Eta amatasuna niri butxo gara bera 32 urterekin etorri zitzaiten. 14ko bidean sartuta nengoen, banakien zaila izango zala pausoi eman ondoren segitzea eskalatzen Himalaian, baino ez da inoiz berandu, ni ez naiz zarra sentitzen 54 urterekin urtebeteko seme bat daukadelako. Ze gertatu zen hori? Bueno, egon zan aktu bat zala zirkura joatea, eta, kuatrokoek esan zuten, mutilen nobiak zirela joan ziren jokalariak, beraz, ez tekiten ez nortzuk ziren gure taldeko jokalariak, bidalinien esteka, jakiteko, zeintzuk gauden plantillan, argazkiekin, hola, dana argi. Ze pentsatu ematen du honek? Oraindik asko daukagola egiteko, esan nahi du. 2016an Joko Olimpikoetako sailkapena okertu zitzaidan, eta hor bai sentitu nuela momentua zela ama izateko. Iristen naiz selekziora eta emakumea kirola eta amatasuna uztartu nahi izan ditudan momentuan bide guztia okertu zen. Gehiago ez nintzen selekziora bueltatu, lehiaketan egon nahi zen urte honetan ikusi dut, bizian bizitu dut gai garela, amak izateko eta leheno ematen genuen maila emateko, emakumeak gara, kirolariak gara, baina pertsona bezala ere eskubide batzu ditugu eta eskubide horiek defendatzen ari naiz. Argi da. Ideia badauke! Esan Zurine!
Ez que jake danak hemen dauden da, Maialen hemen daud, da jake gitarra ekarri un. Ekarri duzu, Maialen? Ekarri Esan beharko duzu didate. Ekarriko dizut. Baina Miramonen dago, lasele, Maialen, ez espresatu, hemen dago gitarra. Nik daugat azpik deia bat. Baina, oandik ez dut ideia kontatu. Vale. Planteamentua bakarrik. Ados. Ba, jake gitarra ekarri un, Bai. abesti bat kantatu dezakegu emakume guztien. Abestu dezakegu. Bale, baina Abestu egingo dugu gainera. Bai, abestu. Eta, jake, abestu behar dugun, ikusiko dugu, horren aurretik, abeslari baten beste mezu bat. Egunero da emakumearen eguna. Egunero borrokatu behar da berdintasunaren alde. Egunero borrokatu behar da emakumeak lasai kalean ibiltzeko inongo beldurri gabe. Egunero borrokatu behar da ere bai, emakumeak etxean lasai bizitzeko inongo beldurri gabe ere bai. Baita ere borrokatu behar da egunero emakumeak taula gainean lasai abesteko, eta noski martxoaren 8 eguna aproposa da, urte guztian egin den lana aldarrikatzeko, eta ni ere bertan izango naizela. Eta hoxe, egurra, apa emakumeak. Egiraze, Artailuz, utzi dizugu hemen. Telebistaren magia, ekarri dizute gitarra, Maialen. Eta eskatuta egin. Orduan, orain jazuk agintzen duzun doinu eta neurrian ari beharko dugu. Bai, leheno adostu dugu abesti bat, bai? Presa gaude? Bai. Venga. Emakume zuzenak, okerrak irtenak, mojatxintxoak eta zerrama irtenak, itxusiak politak, atletak errenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Lotxatiak ausartak, argalak iztenak, iletsuak soil-soilak, marimutilenak, katemeak, gorilak, panterak zezenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Markesaren alabak, neskame gizenak, printzesak ta sorginak, obroak zirenak, maritxuak Bartolo, itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Lehen munduko emeak, kapitalistenak, lurruzaina daukate andre indigenak, zuri gorri horiak, beltzetan beltzenak, konplize ditut eta maite ditutenak, konplize ditut eta maite ditutenak, konplize ditut eta maite ditutenak, konplize ditut eta maite ditutenak. Gaurko gure kasa abestur egin dugunez, gaurko gure kasa marrazteko falta zaigun bakarra da, Asiskoren arbelaiz, muralaiz zerraldoia ikusi eta ez, gainera, txalo bero, Asiskoren. Garriko gara, ondo ibiltzen balen zaizkue, muralaizen inguru alde banatan, bai, inguratuko dugu muralaiz. Beteta, Asisko urmeneta, Asiskoren murala, guguztion morala. Denok ere erabat ez tali gabe, baina Asiskok, gainera azalpenak ere politiak ematen dituelako, Asisko. Saiatuko gara. Hasia naiz biharko eguna, martxoaren 8 ikonik hori, bota egin dut, barkatuko nauzen, bota egin dut lurrera. Eta horre eman ditut emakume guztiak, gure amatxi ere barne, garai batekoak ere bai, kiskali egin zituztenak, eta oraikoak, eta hola, denetarik. Norabide berean, lasterka, mugimendu feminista hunditzen ari den honetan. Baina, ez da din izan burruka amaigabe bat, infinito bat, bada beti austurarako manera, nik ere Katxalinek betzala, nik ez dut uste 200 urteko gauza izanen dela.
nahi baldin mauzue gu prest gaude eskalapoina sartzeko arraila horretan. Eta denon artean, hautsiko dugu, zeren berdintasunik nik ez dut nahi, nik uste dut zuek botere hartzera zoaztela. Eta boterea ez da hain urrun, hemen markatzen nahi da, aurrera. Eta gu atzera! Eta gaurkoari agurrera bat esan baino, ez zatozte bai. Animatu ona. Gauzat publikoki salatu behar dut, Maialenen ideia izan dela irriparrarena. Zenor bi begiak ikusi ditu hemen, niken ikusi, eta horren irriparrea Maialen bersolariaren zera. Ekarpena, ja? Puntua. Hemendik horrela jazter gehiago esango dizugu, ba, Sisko, Garbine, Ane, Izaskun, Maider, Onintza, Maialen, eta zui ere, Zurine eta Katxalin, Antonio. Eskerrik asko, denoi, biharkoa izan dadila, haundia, zentzu guztietan, zeguk ere atzera egin berbali badugu, Anton, egingo dugu atzera, zuek aurrera egin, jarri aurrean beraz, eta ukatuko dugu gora. Pegatu galditu nahi. Bien,